Az gaitezen enpleguarekin, hain zuzen ere, horren beste arduratzen gaituen gaiarekin. Bi dira premiazko egin beharrak. Lehena da, dagoen enplegua banatzea, eta bigarrena da, enplegu berria sortzea. Noski, bigarren honetarako dirua behar da. Eta hurrengo atalean azalduko dut, zein den gure proposamen zehatza diru gehiago lortzeko. Fiskalitateari buruz eta beste gai batzuei buruz hitz egingo dudanean. Nola lortu diru hori? Baina az gaitezen lehenengo puntuarekin. Nola banatu enplegua? Enplegua banatzeko proposatzen dugu lehenik eta behin 35 orduko lanaldia ezartzea. Hori egiteko eskumena duten erakundeetan, noski. Eta oro har, eredu hori sustatzea lan merkatuan, 35 ordukoa. Proposatzen dugu jubilazio adina aurreratzea eta errelebo kontratuak egitea 60 urtetik aurrera. Proposatzen dugu Espainiako Kongresura eramatea proposamena SMI edo gutxieneko soldata finkatzea 1.065 eurotan. Hain zuzen ere, kopuru horretan finkatu delako pobreziarekiko muga. Eta uste dugu interesante izan daitekela, ez orain bertan egiteko, baina bai mahai gainean jartzeko eta horretaz debatitzen hasteko, hiritarren oinarrizko errenta. Gai interesantea dela uste dugu hori ja mahai gainean ipini daitekela eta epe ertainean horretaz hitz egin beharko genukela. Ganbera honetan jabetu behar gara bazterketa pairatzen dutenek bizi duten egoeraz. Oinarrizko errentarekin edo pentsinoekin gertatzen dena esaterako lotsagarria da. Pentsinoak izoztu egin dira eta IPC-a igo egiten da, Madrilek horretarako eskutuko trikimailuak erabiltzen ditu, eta de facto jaitsi egiten zaie pentsiodunei beraien diru iturria. Nik batzutan pentsatu dut, 500 eurorekin bizi behar baduzu, nolako bizitza duzu? Baduzu beste bizitzarik aparte pentsatzetik, nola bizi naitekeen 500 eurorekin? Hori baino espanu, ze beste bizitza gelditzen zait, horretaz beste pentsatzeko, gozatzeko, nire bizitza oso bat, pleno bat izateko. Ez duzu aukerarik bizitzeko, bizi pleno bat eramateko. Eta ez dakit kontzienteak garen horretaz. Ez dakit. Para crear empleo debemos fortalecer el tejido industrial vasco, que es muy endeble. Proponemos la creación de un centro de vigilancia tecnológica, que también tiene otros nombres en Europa. Son centros que en Europa llevan funcionando 25 años, en casi todos los países europeos, y que ayudan a las empresas, normalmente gratuitamente, a veces a cambio de una pequeña aportación económica, a asesorarles en las contrataciones, actualizarse en el campo de las TICs, y en otros aspectos se contribuyen a mejorar su producción. Porque a veces empresas pequeñas, con personas que llevan muchos años trabajando en ellas, con una cualificación personal que se ha quedado envejecida, necesitan incorporar nuevas personas, nuevas técnicas y no tienen capacidad suficiente por sí mismas para poder estar al día en el mercado tecnológico, en el mercado de las contrataciones. Y un centro de vigilancia tecnológica que les ayude, que les apoye, que les haga un servicio público, ayudándoles a qué tipo de personas conviene más contratar o a qué tipo de tecnologías tendrían que sumarse para poder mejorar su producción, sería un servicio importantísimo para ayudar a fortalecer ese tejido industrial vasco que realmente es muy endeble. Es cierto que antes se han dado ayudas, es cierto, pero no sabemos si han sido efectivas. Es que no lo sabe nadie, porque en los 10 últimos años no se ha hecho una evaluación de las ayudas que se han dado a las empresas. Inbertsioa sustatzeko, inbertsiorako fondo estrukturala sortzea proposatzen dugu. Berrikuntzarako eta inbertsio teknologikorako politika publikoak berregituratzeko asmoaz. Gure industriagintza ahula da.
bakarrik 4%ak dauka maila teknologiko altua. Gero badaukagu maila teknologiko ertainean 27%, baina 60% daukagu oso maila teknologiko basuan. Ezin badozu konpetitu teknologian, kanpoko merkatuetara zoazenean, konpetitu behar dozu soldatetan. Zure soldatak jaitsi, konpetigarria izateko, lehiakorra izateko kanpoko merkatuetan. Eta ez dago konpetitzerik Turkiarekin edo Txinarekin. Ez dago konpetitzerik. Horregatik behar dugu maila teknologikoa igotzea gure enpresetan. Hain zuzen ere teknologian izan behar dugulako lehiakorrak. Esaten dudanean gainera ez dugula jaitsi behar soldatarik, bide batez aipatu nahi dut elemento bat. Hemen dauzkagun langilei aplikatu behar diegu hemengo lan hitzarmena. Gertatzen ari da erkidego honetan, kanpoko langilei aplikatu egiten zaiela portugaldarrak badira Portugalgo lan hitzarmena, edo errumaniarrak badira Errumaniako lan hitzarmena. Eta hori ez dago onartzerik. Hemen lan egiten duten langile guztiei aplikatu behar zaie bertako lan hitzarmena. Eta ez beraien jatorrizko herrietako lan hitzarmena. Azkenik ez, badakizue hau luze doa, proposatu nahi dugu iniziatiba publikoa duten elkarte kooperatiboak. Hau da, SCIP, Sociedades Cooperativas de Iniciativa Pública. Adibide bat ipintzeko. Bilboko garraioa, Bilboko autobusak, enpresa pribatu baten eskuetan daude, Veolia. Eta zerbitzu publiko bat izan beharko luke. Zergatik? Enpresa pribatu baten eskuetan baldin badago, nola edo hala egongo dira murrizketak. Edo murrizketak langileak kanporatuz edo murrizketak mantenuan, askotan gertatzen dena. Eta garraio publikoa izan behar da zerbitzu publiko bat. Hemengo enpresa batek, esate baterako aipatzen ari naizen iniziatiba publikoko elkarte batek sustatua. Non langileak eta inbertsoreak diren enpresa horren partaide, esate baterako. Oso importante ikusten dugu sektore publikoa indartzea eta sektore publikoak koordinatzea eta sustatzea bertako ekonomia. Inzentibo fiskalak eman behar dira eta ekonomia eraginkorra egin behar dugu. Sektore publikoa izan behar da motorea. Izan behar da lokomotora, tren horretatik tiraka egingo duena. Eta hori nola egiten da? Hori egiten da aldatuz, pentsamentua. Goitik bera egin ordez, betik gora egin dezagun. Az gaitezen eskualdetatik esate baterako. Ikus dezagun eskualdetan dauden beharrak, dauden behar izanak. Modu global batean. Eta ikusi, bulego batean erabaki ordez, zenolako enpresa, zenolako garraio edo zenolako museo ipiniko dugun eskualde batean, ikusi eskualde horrek egiatan zenolako beharrizanak dauzkan. Ia sektore, ia hezkuntza arloan, ia osasungintzan, garraioan, industrian, eta orduan hasi osatzen eskualde horri begira dauzkan behar ekonomikoak eta behar sozialak eta enpresak sortu hor eta eskualdez eskualde egin sare bat. Beraz, proposatzen duguna da plan integral bat. Lagundu pimeak, lagundu kooperatibak, eta alde horretatik esaten dugu lehentasuna eduki behar dutela, bai zerbitzu sozialeko enpresek, bai pimek eta bai kooperatibek, erakunde publikoek egiten dituzten lizitazioetan. Beraiek eduki behar dute lehentasuna. Baina beti ere, eskualdearen, jendearen beharrizanetatik abiatuta. Adibide bat ipiniko dut. Larrabetzun esate baterako badago eskola jantoki bat non gurasoek kudiatu egiten duten eta bertako nekazariek ekoizten dutena erabiltzen dute jantoki horretan. Alde batetik ari gara sustatzen lehen sektorea, beste alde batetik ari gara merketzen eskola jantokiaren prezioa. Eta ari gara egiten oso gauza garrantzitsua. Eta da, ekoizletik kontsumitzailearen gana dagoen tartea murriztea. FAOk berak errekomendatzen du, gitzienez
konsumitzen dugunaren 50% izatea hurbilekoa. Eta guk momentu honetan, bakarrik daukagu hurbil, bakarrik konsumitzen dugu hurbiletik 5%. Eta beste 95% hainbat kilometroetatik ekartzen dugu ona. Zergatik ez hasi konsumitzen hurbiletik daukaguna. Hori da elikadura subirautzaren kontzeptua eta askoz ere atal gehiago dauzkana. Baina hori da bat, aurrezten dugu garraioan, aurrezten dugu energian, aurrezten dugu kutsaduran eta gainera sustatu egiten dugu bertako ekonomia eta gure sektorea. Kontzeptu hori egietan oso garrantzitsua da eta garatu beharrekoa hurrengo urteetan. Para poner en marcha estos planes hay que incentivar la economía de las comarcas, fortalecer y mejorar el sector público, repito, y para eso se necesita dinero, por supuesto. ¿Y de dónde lo sacamos?